Kaixo, nik naiz eta kaixo, nik iratinez eta zankia ezarko naiz. Guztia naiz eta ipuin kontalari izango naiz. Egunon ginean ez eta kisportak. Nigo naiz eta xaton zuru. Kaixo, nik xabaren eta listo izango naiz. Aitogak! Okarte zonki bat, aitoga, bueno, okarte... Kaixo, ni ainan naiz eta bera izango naiz. Kaixo, ni aiton naiz eta bera izango naiz. Kaixo, ni karaiz naiz eta uso esango naiz. Buruko ura? Nork egin zion jati gaizuen xatortxoa! Bate bada? Egun batean, xatorrak buru azaldu zuen egun argitzea ikusteko eta orduan gertatu zitzaion buruko ura. Baina hain motza zen berriz, ez baitzuen inor ikusi, orduan, uxoaren gara joan zen. Zuaztara buruka egin dizatuna, nik egati, nik horren egiten dut. Eta etxasa, jantzazuri bat erori zen lurrean. Aldi, behorraren gana joan zen. Zuaztara buruka egin dizatuna, nik egati, nik horren egiten dut. Presta, bola handi. Eta erori ziren lurrean. Handik, herriaren gana joan zen. Nik honen egiten dut. Ama borboratxo bota zituen. Gero, hautzaren gana joan zen. Zuaztara buruko egin dizatuna, nik zerraitik nik honen egiten dut. Ta presta, karamelo koloreko mokordo pila egin zituen hauntzak. Xatorrak gastatzeko tan egon zen. Gero, behia ikusi zuen arrean. Zuaztara buruko egin dizatuna, ni errekatik nik honen egiten dut. Xatorra moztu zen behia hori egin ez ziolako. Alegin Eta txerriaren gana joan zen. Eta txokitzen bat botazion. Oso usain txarra zuen, xatorrak sudurra tapatu zizen. Xatorrak sudurra? Orduan, bi biztor ikusi zituen larrean. Habe, bai lagundu jakiten. Zazke egin buruan, egon gerdik. Baki dago txakur bat izan da. Horrein badakit dut. Piztu, harakin nahi txakura. Kiskuren txabola gainera joan zen, eta jaka egin zion buru gainean. Kiskur, esnatu egin zen, alde batera eta bestera begiratu, eta inor ikusi ez zuenean, lo jarraitu zuen. Xatorra berriz, osatxora zen, zurrean barrena ezkutatu zen berriro. Eta hala bazan,